Tipo serioa omen zen Salvador, Fernando Aire. Aipamen bat egin nahi genioke orantxe joan berri zaigun bere semeari, Michel Aire Salvador bigarrenari. Aita gisa bertsolari eta hartzaia. Berak erran omen zuen behin, aita baino hartzaia hobea zela, baina bertsolari txarragoa. Umorea beti lagun, plazaz plaza aritzeaz gain, txapelketetan ere nabarmendu zena, Nafarroako txapelketan batipat. Agur batean aipatu zuen bertan, alaitasunik nonbaiten bada hemen legoken nik uste. Berak bertsoan topatzen zuelako zoriontasuna, gure gisa. Gazteoi ere bide bat eraikitzeaz gain bultzadatxoa eman ziguna itzinera egin genezan. Eman diezaiogun merezi duen eskerra txalo goxo batez. Bera atxara bueltatuko gara. Fernando Aire Salvador. Michel Aire eta Pascalin Etxarten hirugarren senide zarrena. Tipo serioa. Hartzaia, bakarrik egotera ohitua den persona. Olakoa zen Salvador. Uztapide eta Baxarri baino 7 urte gazteago eta Lazkao txiki, Jose Agirre eta hauek baino 10 urte zarragoa. Belaunaldi tarteko bersolaria. Ostatuan eta kantatzen omen zuen, baina nahiko koskortuta egin zuen salto plazara. Salvadorren lanaz eta bertxokeraz zer erran. Denok dakigu zen mailako bertsolaria zen. Zintzotasunez beti neurri eta errimekiko. Beraz zen bezain serioski hartzen zuen lana, ematen dunez. Salvadorrez ari garenean, nola ez aipatu Matxin. Txapelketetan elkar ezagutu eta makina bat saio egin zituzten elkarrekin. Desberdinak izaeraz, bersokeraz, gorpuzkeraz. Salvador serioa zen, Matxin umorea zen. Bikote konpensatua, zentza unitzetan. Bertsoaldia unitz aukeratu genitzazken Salvadorren ibilbidetik, baina Matxineri erreferentzia egiten dion berso sorta bat aukeratu dugu. Hala zion Salvadorrek berak odolaren mintzoan bertso hauei buruz. Gure Matxin ezagutzen duten guzier, nik uste hartaz horroitzeak berak irri ekarrarazten diotela. Espaineetara ezpada ere, bihotzeraz segurik. Berak Espainetan irria du beti, eta mian ere irri gaia. Hola agertzen zauku beti Matxin. Baina hola jokatzen da guri atsegin egiteagatik. Neon min hartzen ez balu bezala. Aski estimatzen ote dugu gauza hori. Baina Matxinek ere baditu bere zauriak. Eta horietatik batean jo zuen behin Aranalde apezak, Añorgan. Galdegin ziolarik Pariserat joan zuen semeari 3 pertsuren kantatzea. Hala jarri zioten gaia. Zuek ez badakizuten, nik bai. Matxinek seme bat du, eta seme hori Parisera joan zaio. Lan beharrez edo, behintzat etxetik Parisera joan da. Ta nik nahi nuke Matxinek seme horri 3 bertso kantatzea. Salvadorrek Matxinen bertsoak biltzen ditu odolaren mintzoan, eta azaltzen du hasi zela Matxin kantuan. Eta hitzak ahotik nola, malkoak hasi zitzaizkiola erortzen, mateletan. Hala dio Salvadorrek. Ni gibelean nintzan, ez nuen Matxinen aurpega ikusten. Baina ohartu nintzan, ez zezakela kanta. Uste nuen, zintzurrean zuela zerbait traba. Ba egiaz, traba bat zuen. Bihotza eta zintzurra estutzen ziozkan. Gainditu zitzaion igarrak. Horra Matxin, gure ustez, bihotz sendoko gizona, aur bat bihurtua. Gutik egin zuen, ni aurre ere ez banintzan igarrez hasin. Hainbertzetaraino unkitua, nintzan. Biharamunean berean egin nituen Matxin igarrez ikusi dut deitu nituen pertsuak. Bueno, eta azalpen bezala, berez bertso hauek nahiko triste dire, baina gu doinu alaiago baten jarraitu.
atzo arte irriaren giltza, gaur euskal mingainetan kurri zabiltza. Espiritua duzu argita zorrotza, jendartean omore pitzarazle gaitza, gainerako gauza inaukazun hotza, zure nigarrotxa inuen arrotza, atzo ikusi dugu zure bihotza, atzo ikusi dugu zure bihotza. Atzo ere zinuen arrai aurpegia, eman dautzuten arte suiet berria, arek zaitu ezarri galdurik irria, ni garbero batekin bustirik begia, istripu guztia, zagon ikusia, zure sarraskia, zute lagunkia, gorderik zineraman zauri bizia, gorderik zineraman zauri bizia. Aranalea presa, gaie maie fina, ardautzu jauzara zinik garzotina, semeaz kantatzea zautzun galegina, nola Parisalde